tarteka aitakin etorri izan nintzen txikitan, Galarreta. Txispa egoten zen, gehienetan izaten zen, finaletan daula. Jendez beteta egoten zen, da, orduan ja, buioik eta soinuik eta, nervio puntuan jartzen dizaizun, ikusteko garaien, da, Lekun eskolik izan da, hortik sortu zen txispa remontean ibiltzeko. Nik nituen 15 bat urte. Eta, apuntatu ginen gazte kuadrille bat, desente ginen, 12 laun bat ola. Eta, ibiltzen da, gero Galarreta etortzeko aukera eman ziren. Eta, hone etorri ginen, bi etorri ginen honera, eta ni gelditu nintzen, arrek utzizun, da, guain arte. Joak, geho lehitzeko eolikoak, zerutekoak de bai, Irurtzun aldeko mendik de bai, Sandon atobea de ikusikia, eta geho Gipuzko aldea menditzuk de bai. Udazkenen alde jotzen txuia, behin jestez bukatzen txunen, lehortu, da honei jotzen txu bai. Egu hildi txarrak eta hasi arte, hemen txoten den, goiotan. Bai, aldatuko zunuke, zerraki bat ematen izan ezkero Iruña nola postu behar bat... Ez da, pentsatu de. Ez da, holako herrieten utxuta eta bain Iruña joan dago pixueten hor sartuta eta gaizki. Hemen, zua iren ibiltzen zen, izun bezala, nesi. Hau, borda, garai bateko borda. Hemen aziendak eta goiko aldeen belarrak eta sartzeko, da hor lo. Hala izango zenei zaitokatu eta gu alde hortatik gaizki utxuta gai, beti etxeat da behotasunea eta hola. Uitzi, hau da Larraun herriko herri bat. Herri txikie da. 80 biztanle hartzen daun herriet. Da, txoten da. Hartzailanetan. Zenbat tardi, hoi nikaine jakitea da. Hoi sekretoa da, hartzainintzen sekretoa. Horreko pausoak gu fronton motzen dugu itxutxa ginen, plastikozko saskikin daula. Honea ja, torri ginela beste saskik, oen nibiltzen saskik motakin ez zinen, da ziren, trastean txanez, leku da hondigoat, da dena raroa, kontrakantxak eta pilotak eta pote de desintegigot, oitu arte pixkoat, guiak uste nahi zena pazientzia erra, euki barra izan zuen. Debutatu nun 18 urte pasakin, eta 2 urte, eta hau ustut izan zela eskafoidez hautsi nun, da nintzen urteat geldi, geho berriz hasi nintzen, eta lanangatik eta hola utzi barra izan beste urte pare bat edo da. Ibai Martirenak Ibon Zaldua Imano Lansa eta Ander Goikoetxearekin batera egin zuen debuta 2015ko apirilean. Estelarretan etzen ohikoa, baina badaki zer den Urrizarekin bikotea osatzea. 20 urte ditu Lekunberrikoak eta beretzat erantzukizun handiko neurketa izango da gaurkoa.
Martirena, hemen atzetikan erreboten ez da gain ondo ibiltzean pelota ja, baina gaur eskubilekin da buena iten Aidek. Eta Aide bai, ondo Aidek defenditzen, eta oso ondo Aide jokatzen. Ez egin du azkeneko Aibai Martirenak, 43 eta behar bada gaurko albisterik onena, gazteak maila ona eman duela. Ni urrizta bezalako personate hiltza, ez nuen pentsatu idez, aurreneko partetan laugarren bat tomat goitxuta, baina oso potzen hau berakin jolaztu dutelako. Debutatu eta 3 urtera erremontea albo batera utzi zuen Ibai Martirenak, ardiei era bateko arreta eskaintzeko. Erremonterako arra ordea ez zitzaion sekula itzali. Beti iukiot hemengo hiltzeko gogoik eta hori, eta jo, tarteka dut egin Imanolekin afaniketa iken da, itzultzeko, eta, bueno, da sinintzen da, penaz, zati nun seitu, zati utzi nun, ja, hasi. Hat! Normalen intzeoten dago izen, da 10:30 11 aldea, ardik atea. Huitziko Martirenetarren tradizioari jarraiki Ibaik ere artzantzarako autu egin zuen. Ogibidea baino bizitzeko modua da artzainarena, jai egunik eta ordutegirik gabeko ofizioa. Larrek hobeki aprobetxatzeko loteka ibiltzen ga, horrena lote bat, jo beste bat, eta horren ibiltzen ga bai. Maite du bere ogibidea Ibaik eta barru-barruan sentitzen du ardiekiko eta naturarekiko harremana. Paraje ikusgarria da Huitzi aldea. Hemen belarra berde-berdeoteak, hasi urte guztin, euri eta ikeo, udaldea pixka bat lehortzeo, baina bestela horren aldetik lokez, ongi biltzen da. Aitona eta aita hartzaiak izan ditu, baina umetan ez pentsa bere bidea oso argi zuenik. Bueno, txikitan ni behandu hasi nintzen hemen, ez pentsa. Gero tenitzen gaztan egin da hola, da jolasten albaliz lokez. Herrin, launekin da, baina hola hartzai hasi nintzen 19 bat urtekin. Astean pare bat arratsalde libratzen ditu Ibaik erremontean entrenatzeko, baina bestela goizetik gauera arte nahikoa lan izaten du bere hartaldea gobernatzen. Azkenen oso lotu baita. Lotu izatekin, ordu asko pasatzen dituzu hemen, baina zuen martxan ibiltzen za, da inorrek ez dizu zein da zez ikeko esaten, bakoitza be martxan da, dena gauzek ongi atatzen dienen, ongi biltzen za, baina gauzek okertzen hasten dienen ordun gorra izatea. Ona, oain justo COVID hau delatan da, jendik eta ez da partiote etortzeik, baina, bestela pelotan indaden arten oso ongi eta justoa. Ibai Martirenari pandemiaren herrian egokitu zaio frontoietara itzultzea. Galarretako zaleek itxaron egin beharko dute Ibairen kolpe indartsua bertatik bertara ikusteko. Teknika baino gehiago indarra. Hortan indarra emateko garain, behutu ikinez da joiten diot. Azkenen, pilota frontixen loge sartu ezkeo, indarrekin heldu balen bada, aurkarintzako min ikin dio arkuariri. Kolpea bai, baina kolpea bakarrik ez da nahikoa erremontari ona izateko. Hobetu, buru gehixeokin jolasten. Eskotan, indarkerin ibiltzen ez, da buru pixkatekin ibiltzekin, nik uste hobetu ingo nuleka jokua.
Erremontea ihesbidea ere bada Ibairentzat, beti ere ardiak ahaztu barik. Bueno, aztu leztegi, zati beti handi martxitu zuta eta kezka puntua sortzen da, ez? Han nolean gondez, zati bain umetzeko gara izatea, orduan gara itxarrena hartzei batentzat, normalen hori izatea, umeteko garaiek. Igual, besture joan da ikuste mota iran jamadan bat badu, akau, zoze pasa, baina bestela ez, partionena izela ez da. Han naula, partioa jolastu da galdu ezkeo, da gaizki jolastu ezkeo, han orduan bai, bueltak ematizkiot, lanen naula jo, hau zati indot, eta zainea xerrek eta baino. Oain temporadan, umetzeko da jesteko temporadan, 6etan, esnatzen naiz, da eguerdi hartino, ordu eta terdik hartino laitzen ga, lanen, gauz batez ba beste, beti zein da egotea, da txalden, bazkaldu, da xista pixkoat, aldenen lokez, eta gero txalden, zortzi terdik arte, o behatzik arte. Arditartean ematen du eguna Ibai Martirenak, ardia animaliotzan eta beldurtzitzatute askok, baina ez du iritzi bere Ibaik. Itxurez tonto antxan, baino tontotik gutxi daukena. Ardi denak ezagutu ezarren, bere kutxunenei izena ere jartzen die. Bela, Afro, Kaialin, Jose, Eguzki... Eta txakurra izango balitza legez kaso ere egiten diote. Bela! Bela, hoz Bela. Bela. Bela, maniskue. Ja, altxa, hanka. Hola, shit. Hola, shit. Ja berriz, maniskue. Maniskue, hola, shit. Hau jaio berrie da, nein baiotean hazi, biberonekin. Jetzi, pixkoat. Hau bildo txabaita primeriza da, aurreneko aldi umetzen dumla, da honek ostikoak. Bueno, nei ala tokatu zait, pilota oso gustoko izan beti. Da hartzain joa bai. Da bueno, modu batetiko bestea biek emateko gai ban naiz, alden bitarten seitu bitan. Bukaraldea de naiz oso ongi bigi eta akau, beste bat arte. Sutan jartzen ez espetan, Da gaizki bigi ezkeo orduan da ego. Igual biden pixkoat, etxeko biden igual kotxen, baino gero ja, pasako da. Gaztea da oraindik Ibai eta badu hobetzeko bidea. Etorkizunean gustatuko litzaioke onenen artean bere toki egitea, naiz eta jakitun den ez dela erraza izango. Estelarrak eta hortako nivel bat euki barra da, eta nivel horta jatzeko de ibigin behar da. Nahi bai, baina, hori denboakin ikusi joangoa, ja nola itzen eitzen daula, da ikusi behar. Hemen, ez tomaten baino hemen, kirola eta ikia, Korrika ez toz asko egingo baino. Baskula, jatea asko ustatzen zaio, lanan ordu asko sartzen julanen, da ondoren beti gozez joaten zaitxean, da jangai ezin da bat bizi. Orduan zeiken du jan. Jan ezkeo, orduan baskulak ediken du gora. Baina, bueno, alden modun.
Indarrak berritze aldera amaiketako ere garrantzitsua da Ibairentzat. Juan Cruz aita aldamenean duela sagardo pixkat, nola ez, etxeko gaztaz lagunduta. Urdai pixkoat eta baginun igual hobeki, baina, bueno, gazta de guztua jaten du. Sakagaitzek eta errezaldeiko batxo. Zaindu gehiago manitz de hobeki izango zen, baina bosa hundikin etortzen galanetik eta jan beharra izatea hor du. Estela auleri jota elitzen da bat. Ez badu dozu indarrak hartzen, geho lana gaizkiin da gogo txarrez daula, ez jateatik. Saiakerak egin ditu jatekoa zaintzeko, baina... Seitxun bukatzen den edietak, ez dait? Aste nahi fuerte antxan, baina geho lau eunetaia, akau. Akau ezinen ibiltzen naiz. Pisuak nahikoa buruko min ematen dizkio Ibai Martirenari, baina kiloek bere alde ona ere badute. Ni esango jat, kiloakin kolpea gehiago ikitze dut nik. Konprobatu edot, indar gehiago ikitze dut notela. Baina geho, pilotan aire bile joatekoan, baldartasun gehiago, nekatu delena huiken da bat, baina indarran kiloakin gehiago. Nik lokez bai. Alko balitza pelon bat eta irazi, hoi gehiago, da poza eharra. Bueno, momentuz sei, da kanpenatu jartzen bizkigu jolastu, da disfrutatu. Guara azkenen joaten disfrutatzea. Launekin egotean, da gustoko adun kirolarekin, jolastea. Elmuga, hartzaingoan segitzea, erremontean alden urte gehien bai segitzea, da bien arteko loturei mantentzea. Bezu hilak idazteko, eskuak elkarrekin sentitzeko, eskuak arriskua txalotzeko, eskuak ta mundu hau jorratzeko.